saio hau Anpo Kooperatibak babesten du. Eumillak lasterketaren 9. edizioa ez da bereziena izango egindako markengatik, ez da handiena izango egondako partaidetzagatik. Baina bai, berezia izango da. Naiz eta 168 kilometroak bete ez diren, naiz eta Aizkorriko tontorra zapaldu ez den, naiz eta Beasaingo ometa zeharkatu ez duten. Agian, 9. edizio hau bereziena izango da ikusi eta ikasi dugunagatik. Berezia jakin izan dugulako 1000 voluntario eta korrikalariak esku honenetan daudela. Eumillakeko antolakuntza primerakoa dela, eta jendearen laguntasuna ikaragarria dela. Hauxe da 9. Eumillakeko edizioaren lehenengo gauak eman zuena. Arratsaldeko 6etan abiatu zen Eumillak eta 11etan Goierriko bi handiak. Bi irteretan antolakuntzak iragarpenaren berri eman zuen. Argi utzi zuten ekaitzak iragarrita zaudela eta korrikalariei adi egoteko eskatu zieten. Goizaldeko ordu batak aldera hartu zuten erabakirik zailena. Eumillak eta Goierriko bi handiak lasterketak bertan bera uztea Azpeitian eta Larraitzen urrunezurren. Bertan bera uztearen arrazoia ezegonkortasun meteorologikoa eta ekaitz elektrikoak izan ziren. Egoera ikusita eta voluntario eta korrikalarien segurtasuna zaintzeko, behin-behinean lasterketa neutralizatzea erabaki zuten. Egoera kokerrera egiten zuela eta denbora luzean zijoala ikusita, guztien onerako lasterketak bertan behera uztea erabaki zen. Bueno, gertatu da, beti gure planetan dagoen gauza bat, ez? Baina sekula nahi ez duguna gertatzea, eta da, hegoaldiak ez dugu baimendu aurten mendira jutea. Hau ez da bakarrik pasatzen Himalaian, ez? Hemen batzutan hegoaldia kaskartzen da ere badaki ondo kaskartzen, eta gaur ala tokatu da, ez? Arratsaldean oso giro eduki dugu, suerte eduki dugu, ekaitza guztiak naparro aldetik zigotzen. Baina gero, pixkatxo bat Gipuzko aldean sartu dianean, bete-betean alarra paratu dugu, eta ez alar bakarrik baizik, eta Gipuzkoko gune asko, ez? Eta egoera hortan, ezin gendun baimendu jendea egoera hortan mendian ibiltzea, ez? Bai, noski, erabakia bekostatzen dira, eta gaina asesoramendu profesionalarekin hartzen dituzu, ez? Gu ez gira meteorologoak, gu kontaktuak ditugu momentu ero jarraipen hori egiteko, bai ekaitzen jarraipena, bai hegoaldiaren jarraipena, eta ez zegoen inongo indiziorik esaten ziguna baldintza honetan jende hori egon zitekeenei mendian, ez? Ez korrikalaria bakarrik, jendea ahaztu egiten da, baina bolondres asko ditugu mendipuntetan, bai, egoera oso kaskarrean, bai, eta nago zai notizia jasotzen ditudan zenbait jendetaz, ez? Orduan lasterketa ez dira bakarrik korrikalariak, korrikalariez gain bolondresak dira, eta guzti horiengatik hartu dute barra izan dugu erabaki hau. Bueno, biden abisatu dute, hemen moztuko tezuten lasterketa, orduan ja pixkat mentalizauta geto zen, ez? Egia esan aurretik, zeuden iragarpenak arrisku hori ematen zuten, eta burun ere bagenuken hau pasatzeko aukera zehola, ezta? Gu lasterketa atera gea, eta hau pasatu da, eta listo, ez da buelta gehiago emateik. Bai, pena ematen du, ez? Azkenen urtea honi behi da egon da gero, hemen moztu eta lasterketa ezin burutzek pena ematen du, baina nik uste onartu behar dela erabaki zuzena dela. Beraie baino gehi hori uste dinok ez duela sentituko, norbeak bere penak ditu, baina azkenen lankarga guztie beraiek eramaten dute, eta antolatzaileek erabaki hau hartzeko nik uste erabaki zuzena dela, eta ez zaiola buelta gehiago eman behar. Bai, antolakuntza aldetik oso ondo preparatuta dago, eta 18. kilometroan suspendu indalako hegoaldiatik pena handia da, bagenekin hegoaldi txarra eman da zehola, baina berez pronostikoetan 12ko bukau ingo zala hegoaldi txarra esate zuten pasaingo zala, eta pasadak hemen sartu dela, eta geldi indala alarko bailara hontan, eta pena handiakin retira berri izan dugu emendanak, baina gure osasuna importante izango ala pentsatzet, eta organizazioan erabakia da importantien hemen, ez? Gurutze Gorriak baliabide guztiak puntu hauetara eraman zituen. Bertan, behar zuten guztiak hartatu zituzten eta ebakuazioa martxan jarri zen. Deziditu zen gure errekurtso guztiak korteta eramatea, hau da, Azpeitiko aldeta eta Larraitzeko aldeta, eta gure errekurtso guztiak area eramatea. Bertan bera utzi zen
utzi izan momentu lasterketa, ambulantzi guztiak, todoterrenoak eta beste logistikako ibilgailuak bertara eraman ziren. Patzeko da baita gure Gurutzegorriko mikrobusen lana, baita azken finean ez zegoen programatuta eta azken orduko zerbait izan zen, azkar mugitu ziren baita eta gure disponible ziren mikrobus guztik baita pertsonentzako jarri ziren, eta hori eskertzekoa da ze oso azkar mugitu ziren baita. Eta bueno, gure lan printzipala printzipioz, zan pertsonak leku seguru batea eramatea, kasu honetan dezitu zen Azpeitiko polideportiboa eta kasu honetan Beasaingoa baita ere. Suertez, pertsonak ondo zeren, guztita, baina bueno, ez zeuden zaudituta, ez ezer. Orduan gure lana printzipala hori izan zen, pertsonak ebakuatzea Beasain aldera. Bai, 1000 osoan mugitzen gara 100 eta 150 molondres artean, bai. 5 autobusetan eta kotxe partikularretan eraman zituzten Antzizar kiroldegira eta goizeko 4etarako ebakuazio plana amaitua zegoen. Bueno, ebakuazioa esan oso ondo ez, esan lehenengo gauza alde batetik bai Gurutzegorriari, bai egindako lan guztiagatik, hor despliege importante bat egin barra izan gendun bai Larreztikan eta bai Azpeitikan jende guztia kiroldegira jaltxaile izateko Beasaina, eta baita ere, oiatik altxatu ginuzten Goierrialdeako txofer hori ez. Beraie gabe, zinizkoa izango zen, ebakuazio hori ainazkar egitea, eta ni uste ere korrikalari horiek asko eskertu duten gauza bat izan dela, ez da. Oraindik ere buelta asko ez da, buelta asko buruari. Garbi daukat erabaki zuzen hartu gendula, momentuan hartu beharreko erabaki bat izan zen. Datuak mahai gainean ginuztela eta dana esaten zuen hartu genduen erabaki horren bidetik hartu joan bar ginela, ez. Orduan kontzientzia oso lasai, pena handiz. Seguramente korrikalaria guztia juntatuta ni hain pena ez dute izango. Baina, hala da, Euskal Herrian gaude, badakigu zer daukagun, ze klimatologia dan, eta pena handiz hartu beharreko erabakia. Purako egia, gila 1000 lagun genuzten karreran, eta hori guzti horiek, zati esarretiratu oso gutxi egon ziren ordu arte, ia 1000 lagun moitu barra izan ditugu 2 ordun gora beran, ez? Horrek exigitu digun esfortzu guztia izan da brutala, baita ere eskertu kiroldegian eta kiroldegira gerturatu ziren bolondrez guztieri, bai korrikalarei atentzi hori eta hau dana hornitu bartzan, jendea oztuta, jaki beroak, danetik ekarri barra izan gendun. Nolabait esateko logistika guztia apurtzen dizu eta zerotikan hasi barra dokezu segundu batean, ez? Orduan, ustez lan oso on bat egin gendun, eta aber jendek esaten digu, baina gu horrekin gelditzen gea. Jendearen balorazioaren zain zegoela zioen Baldibieltsok, eta esan behar da, partaide, senitarteko eta boluntario guztien erantzuna erabat positiboa izan dela. Guztiak bat datoz antolakuntzak hartutako erabakiarekin. Hauexek dira eguneko testigantza batzuk. Azkenen egontzea lasterketa prestatzen denbora luzen eta gelditzen zea pixkat penakin, ez da? Baina, bestalde batetik oso ulergarri iruditzen zait hartutako erabakie, lehenengo pertsonen segurtasuna dagoelako eta ekaitza handie jarri zen gu neutralizatu gintuzten Azpeitin, eta orduntxe bai izarraitzen ia tximistak eta trumoiak hasi ziren eta ikusten zen ekaitz guztie arun zetorrela. Eta, holako erabakik zaiek izango diartea hartzea antolakuntza partetik, baina ondo intzutela iruditzen zait. Guri ia izarraitzen, Madarila pasatuta izarraitzen ekaitza hasi zanen, han esan ziguten nola Azpeitin ia neutralizatuta zegoen lasterketa, eta esango zigutela, gero Azpeitira iatu eta ia esan ziguten bertan bera gelditzen zala, eta gero antolakuntzak autobuse jarri zituen jendea Beasaina bideratzeko, erropa hartu eta dutxatzeko, eta gero abisua eman zuten, izarraitzen ia nahiko itxusia izan jartzen ekaitzarekin, orduan Madarilan ia beste neutralizazio bat egon zen, eta ara ere autobusak eraman zituzten. Jendea izarraitz mendira ez sartzeko, eta antolakuntza aldetik bikain, bolondresak, 10 bat, eta denontzako pena hundie, eta hurrengo bat ere izango dala. Holakotan elkartasuna eta hori
hori alde hortatik ere polita da, ez? Nola jendea laguntzeko prestzeon, etxetatik bai gu behalak talden gaude, eta WhatsAppez etxentzeon jendeare laguntzeko prest batzuk ere moitu zian, jenden bila joateko edo kiroldegin laguntzeko, eta hori, senarrare gaur junda, azkenen janari guztik bai Tolosako eta etxe garateko atzera ona ekarri behar dira, eta laguntzeko, eta hori ere beste polita da. Azkenen ikusten da 1.000 familia handi bat dela, eta hori ere polita dela, ez da. Antolakuntza aldetik, orain arte bezala 10-eko ibilbidea izan duten bezala, atzoko erabakia hartzea baita ere 10-ekoa. Ez zagon besterik. Azken batean bai lasterkari eta bai bolondresen osasuna zaindu barra dago, eta azkenean erabakia zuzena egokia eta hartu beharreko erabakia. Gure kasuan Azpeitian gelditu ziguten, eta printzipioz hasiera baten lasterketa neutralizatua zegoen, baina pixka luzatzen ari zen asuntoa, eta bukaeran bai abisatu ziguten bertan bera geratzen zela eta ebakuatzeko plana zegoela, ez? Autobusa jarritu zela, okerrez dana ondo juntzan, eta egia esan hor ere beste 10-eko bat. Niri galdetzen bat mehazu Azpeititik bera jaisten nintzela, nire irudipena zen ekaitza atzean eusten ari ginela usten nun, eta gainera horrela komentatu nion Unairi, kasu honetan bigarrena eta hirugarrena batera joan ginen, orduan Unairi esan nion, baina badirudi justu kontrakoa ari ginela ekaitzean sartzen. Tolosako zelatun ingurun omentzola guztia oraindikan okerrago, así que hori. Hauexek izan dira jasotako testigantza batzuk, baina gehiagoen berri emango dizuegu asteazkenean Goierri Telebistak eskainiko duen saio berezian. Bertan, 1.000 eta Goierriko bi handiak lasterketek eman zutena ikusteaz gain, Mari Murumendi maratoiaren berri emango dizuegu. Asteazkenean, gaueko 10-etan, Goierri Telebistan. Saio hau Ampo Kooperatibak babesten du.